Kaixo, zinemazale eta eskerrik asko Zurrelako Butaka saioan gurekin gaur ere esertzeagatik. Egunero moduan, berria, irutsuloko hitza, Gaztezulo eta Hamaika telebistaren artean posible egiten dugu saioa, azken aurrekoa gaurkoan, zeren, dakizuenez, Donostiako zinemaldian 73. ekitaldiak gaur ezagutuko ditu saritu guztia. Dagoeneko batzuk aurreratu dira, eta justu horiek aipatuko ditugu esaterako Sebastien saria, Free Health filmak eraman du, Gazteriaren saria Paulina izeneko filmak, eta badugu beste bat ere, publikoarena askotan ere aipatzen dena. Eta nik uste dut, Beñat Izagirre gure kritikaria oso pozik egongo dela, Koreedaren Aurrerel Sisterrek irabazi duelako. Gainontzekoak, aipatu bezala, gaur ezagutuko ditugu, eta ea ez usteko pozgarrerik topatzen dugun. Gaurko saioan bestelako gauzak izango ditugu, kritikaririk ez dugu izango, baina bai bi protagonista. Batetikan, minutu gutxira gurekin izango da, Ani Rodriguez, Tabakalerako zuzendaria, eta dakizuenez aurten Zabaltegi saila Tabakaleran proiektatu dute, eta horri buruz, ireki berri den zentroaz eta beste hitz egiteko aukera izango dugu. Eta horrez gain, eraberean Aitor Arregi, Moriarty ekoizpenetxeko kide eta eraberean irakasle denarekin hitz egiteko aukera izango dugu, zeren, dakizuenez, Loreak filma hortxe da Oskarretarako izendatu izateko, ez aukera hori hor dago, eta bestalde Moriarty badabil bestelakoetan lanean, hor dugu Altzoko erraldoiaren proiektua, eta pixkat ezagutu nahi izango dugu zertan den, justu filme hori. Horiek aipatuta, bukaeran laburpena ere izango dugu, aste osoan zehar protagonista ugari izan ditugulako, eta beraz, beste behin ere, saio mamitsua eskaintzen ahal eginduko gara. Horiek horrela, obrena haste dugu, eta beraz, has dadila zinemaratoia. Ateak ireki zituenetik, dagoeneko nik uste jende desente pasa dela, sartu dela, oraindik ere jende asko sartuko da, eta Donostiako zinemaldian bereziki harreta piztu du, zeren Zabaltegi saila bertan proiektatu da zinemareto berri horretan. Tabakaleraz ari gara, Donostiako kultur garaikidearen zentro berri, eraberritu horretaz, eta aipatu dizudan bezala, gaurkoan gurekin nahi dugu izan, Ane Rodriguez, Tabakalerako zuzendaria. Kaixo eta onget horri? Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso no. Zer moduz Tabakalerako aste luze hori eta zinemaldiarekin bat egin duena gainera? Ondo, gauza positibo asko gertatu dira. Egia da resaka antzeko badara magula gainean, ez? Irekieratik 2 aste besterik ez dira pasa, eta festa bat bestearekin lotu dugu, ez? Eta, bueno, garrantzizkoa zen guretzako zinemaldi aurretik irekitzea, ze bagenekien egin genezaken ekarpen hori gure zinema aretoa martxan jarriaz, eta behintzat guretzako, kriston privilegioa da horrela hastea, ez? Zine emanaldi bereziekin, Zabaltegi bertan, eta, estreno mundiala zentzurretan. Dagoeneko Zurrelako Butaka saioan Tabakalera erakutsi dugu, bertan izan zirelako irutsuloko hitzako lankideak, baina aipatu duzu zinema areto berri bat, eta ikusi duzun jendea, sartu dena, bertan izan dena, agian beratuko zenean aurpegia, hitz egingo zenun batekin, zer sentsazio topatu duzu jendearengan? Ona, nik usten dut aretoa bera gustatzen ari dela, edo jendea pozik dagoela, asientoak oso komodak dira. Hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, gaur egun, pantaila majoa da ere bai, eta azken finean egunean etxean zinema ikusi badezakegu, beste esperientzia bultzatuko duen komodidade batzuk eskaintzen badituzu are hobeago, ez? Egia da egunean pixkat oraindik pintura usaia ere badagoela, orduan erabilpenarekin joango da, eta gauzak ajustatzen, baina orokorrean ikusten dut positibo. Zinemaldiarekin aipatu dugu bat egin duela Tabakalerak, Zabaltegi saila bertan proiektatu delako, baina noski, jendea galdetuko du, ez? Zinemareto berri badago, eta orain zer, ez? Behin zinemaldia gaur bukatuko denez, hemendikan aurrera, zer duzu pentsatuta egitea zinemaretoan? Printzipioz, asteazkenetik igandera programatuko dugu. Asteazkenetan Nosferatu zikloa etorriko da Tabakalerara, eta guretzako beste ore bat da, badakigu daukan ibilbidea jakinda eta filmategiaren eskutik eta Donostia kulturaren eskutik bertan egongo da asteazkenero. Eta Tabakaleraren programa propioari dagokionez, datorren ostegunean urriak bat, hasiko gara foko berezi batekin, ze pixka bat gure
nun mugatuko edo nundikan abiatuko ditugun gure programak, alde batetik izango dira zinemagile garaikideak, egunean aktibo daudenak, baina agian ez dutenak karrera oso handirik, komertzialegiak ez direnak, eta aprobetxatu dugu hemen Andres Ditela egon dela, 327 kuadernos aurkeztuz, atzo aurkeztu zuen, eta bueno, erabaki dugu berari foko txiki bat dedikatzea, eta urrian zehar 4 filme eskainiko ditugu, lehena ostegun honetan esan bezala urriak bat bere presentziarekin, eta orduan abiatuko dugu, ez? Gero ere bai egongo da beste ziklo bat, dagoela gehiago bideratua zine kontemporaneo, zine garaikidera agian festivaletatik pasatzen dena eta gero zirkuito komertzialeta juten ez dena. Joan den urtean jada bagenuen zirkuito izeneko proiekzio saio bat antzoki zaharrean, eta horren esan dezagun espansio bat dela, ez? Areagotze bat. Bestalde gaztei begira bai ziklo berezi bat jarriko dugula martxan ere bai, igandero 6 izango dena. Eta gero, saio berezi nahiko izango ditugu orain urrian, eta, Erik Baudelaire zinemagilea etorriko da urriak 9, 10 izango dugu Narimane Mari bere filma aurkezten, eta musika zuzenean zombi taldearekin. Orduan, bai saiatuko garela, hainbat lanlerro edo saio martxan jartzeaz gain, beti ere esperientzia hori hobetzen bai zinemagileak gonbidatuz, edo esan bezala musika zuzenean eskainiz. Esaten denean Tabakalera Kulturzentro garaikidea dela, bistakoa da horrela izango dela. Gainera, zuk azpimarratu duzu, eta nik uste komeni dela, ez? Donostian orain arte betianek aukera izan dugu, kenduta zineforum txiki batzuk, edo beste areto jakin batean eskaini diren bestelako filmak, orokorrean zinema komertziala mugitzen da Donostian, eta badira film asko, kaso, jendeak interneten bilatu behar dituenak, edo beste modu batean eskuratu, erosi, eta orain, Tabakaleran ere izango da aukera, bestelako zinema hori, edo benetan zinema bezala ezagutzen dena, ikusteko. Eskaintza hori emateak ere, aberaztuko du, nolabait zinema gustuko duena, eta orokorran ere Donostia hiria, ez? Bai, ala pentsatzen dugu, eta usten dugu guk egin dezakegun ekarpena hortik joala. Azken finean, zinemaldia bada une oso garrantzitsua hirian, jendeak kolak egiten ditu sarrerak erosteko, zinemara sartzeko, eta badakigu fenomeno bat dela. Eta bukatu egiten da, baina? Bukatu egiten da, baina saiatuko gera urtean zehar, ez, eskaintza hori pixka bat zabaltzen eta jarraipen hori pixka bat ematen. Gero aparte ere ez aipatu, baina filmategiak dakizuen bezala ere bai aretoan programatuko du, eta azaroan hasiko da pixkat zinema klasikoagoa edo euskal zinemara begira, azken finean euskal filmategi modura helburu horiek dauzka, ez? Zinemaren difusio hori eta euskal zinemaren erakusketa. Aipatu duzu Andres Ditela, argentinarra, eta okerez banago, Krzysztof Kieslowskirekin ere zerbait egiteko aukera izango duzu. Bai, Nosferaturen aurtengo zikloa hori da, bai, hala da. Urriak 7 hasiko da zikloa, eta asteazkenero izango da maiatza bitartean. Aipatu duzu aurrentzako programazioango dela igandetan, seietan, hori nik uste dut askorentzako, deigarri izango dela. Zer nolako filmak eskainiko dituzue? Bai, igandetan seietan da gaztei begira, da nerabe edade horren inguruan, tematika horren inguruan dauden filmen ziklo bat izango da. Zine klasikoaren ekarpena egingo da eta garaikidearena, baina gero aparte betean baloreak horrein nolabait edo bidetxo bat edo, ate bat bentzez irekizula zentzu hortan, eta bentzet eztabaidatu zu hemen bezine interesantia egiten dela eta kontutan hartu behar dela, ze azkenian askotan gertatzen dena da, ematen dula betiko eztabaida hau, ez? Kupoa da hola, ez da hola, kupoak bakatu. Gustatu dut, amaman kasuen moduan horregatik hartu dute. Nik esan ziatenatik, atzo amamako taldiekin da hitz egiten, ikusi zuten Donostiko zinemaldiko epaimaikideak, eta berehala esan zioten, honek kalidadea dauka eta sartu behar dugu. Eta niretzat hori, hor pixkate, aurreko eztabaida txatxu horrek alde batea utzi eta kalidadeaz bakarrik hitz egiten hasten garen momentutik, aurrera pauso importantia.
izan da nahi uste. Zalantzari gabe, eta gainera aurten euskarazko 2 filme izan ditugu, batetik Amama, bestetik Pikadero, biak ala biak Biak film txukunak. Eta aipatu bara Loreak dagoeneko telebistan ere estreinatu dela, baina oraindik ibilbide luzea izango dela, zeren pentsatzen dut oraindik mugitzen ariko zaretela eta izango dela aukera. Bai, gertatzen dena da, pelikula baten bizitza, osea, estreinaldi ondoren bizitza natural urtebetekoa izan dela gutxi gora. Bai. Gero jeitsi egiten da, Bai, hartu dezakete pelikula igual, ez dakize festivaletan 2 urte barru eta hola, baina bere bizitza naturala urtebetera ja, telebistan botatzen hasten dira, izan dut bizitza aretotakoa eta festivaletakoa. Eta, baina, bueno, oin Oskarretako kontu honekin eta giesan auspotu egin dago baita, ez? Zea hori, bilbide hori, eta, bueno, nik uste dut Loreak jarraipena baldin baduk aretoten zango gala, Oskarretako kontu honek hori nondik gertatzen den ikusi eskero, ez? Baina, bueno, gero ja hori da gauza bat, beste bat audientzia memorien gelditzia, ez? Horre bere ibilbidea egingo du eta pentsatzen dut, bere lekutxo okiko dula hemengo jentia. Bai, historian azpimarratua geratzea, bentsat, gure zinema gintzan. Hori atzera begirakoa da, nahiz eta oso presente dugun Loreak, eta berria dator, zinema berria dator, lantzen ari zarete, ez zarete bakarrak, baina hor bada proiektu bat, dagoeneko xehetasun gutxi batzuk aipatu dituzue, eta badakit, lantzen ari zaretela, bueltak ematen ari zaretela, Altzoko erraldoiaren inguruko istorioaz ari gara. Zertan da? Zertan dago proiektua? Bueno, jaleo herrian sartu gara, Altzoko erraldoiakin. Gidoi bat, lau gidoilari ari gara. Moniartiko Jose Mari Jon eta ni, eta gero aurretik ibili izan eta baita dago taldean Andoni de Carlos, gidoilari. Andoni de Carlosekin zituen hainbat berzio. Eta oin ari gara, beste ibilbide bat eman genio, beste norabidetxo bat eman genion proiektu hori, eta oin ari gara, zangoke azkenengo berzioetan, guk uste duguna edo ondo funtzionatu dezakenaren bila. Eta ni momentu honetan oso optimista nago. Gustatzen zait historia, uste dut kontzeptu asko oso interesgarria ditula, eta kontua da horreik horreiri forma eman eta historian sartuta eta kontzeptuak elkarrei ezten ibiltzea. Osea, elikatzen hobeto ibiltzea. Askotan igual sartzen duzu bost gauza oso interesantia, baina ez diotu izten elkarria handitzen, ez? Hor daudelako eta ez diotako lekurik, ez? Hori da, handitzen. Eta orduan, baina karo, da historia bat aldi berian 19. mendekoa dana, erdialdian kokatzen da. 20 piku urte izango dira, beraz historia epikoak. Eta 19. mendea joaten bazara, karo, ondo egin behar duzu. Jendia ez da tontua eta jendiak ez ditu nahi ikusi nauteritako arropak, nahi ikusin leiho bat ireki eta ikustia ja existitzen ez da mundu bat, ez? Horri gehitu jozu, erraldoi bat sartu behar dugula. Hori dela zailena. Nola egin, zer abili, teknika edo... Bai, horre. Nik uste dut azkenin izango gala, momentu honetan ahiga gidoia definitzen, ja bide bat, esan duen momentu, bide bati heldu diogu eta uste dugu ondo goazela hortik, eta jarri dugu urriaren bukaera arte iritsitak, ze gidoi hori jarri dugu mugan, ze gidoi auki dezakegun, eta gidoi horrekin ja hasi aurre produkzio fundamentuzko bat egiten. Hau da, kontaktatu dugu hainbat jentekin eta hola, baina adibidez falta zaigu efektu berezien supervisore batekin hitz egitea behar bezala, ikusia berzer, eta horrena ezin zela joan gidoi batekin esanaz ez, baina beste bertsioa dontxe etziko dugu, ez? Gauzat, itxita o itxizamar dagoena eraman behar duzu, ez? Definituta. Eta hola, supervisorearekin gertatzen da moduen beste guztiekin, castinga, jantziak, dekoratuak, lokalizazioak, guzti hori jarriko da martxan, ja, esaten dugunean, behitu, gidoi hau da oinarria, hau da behar duguna, historia hau behar bezala martxan hartzeko. Eta, nik uste gertu gaudela. Kuriosua, ze aldi berien, Loreaken arrakasta oso ondo torri zaigu noski finantziak eta lortzeko. Eratu behar da 2 milioi euroko aurrekontua duela gutxi gora bera? Bai, hor dago beste, ez dakigu zema beharko dugu. Inoiz ez dugu egin olakoik hemen inguruan... Baina estimazioa izango duzue gutxi gora bera, laiztari jakingo duzue? Da gai bat ez duguna nahi. Gehiagipatu. Ez, baina gure artian ere ez da, Gure artian ere,
ez gara jarri fundamentuz ikusten zema kostatuko luken honek, besti eta tal. Esan bezala, lehenengo nahi dugulako gidoia itxita euki, ez? Eta bai, bueno, hor estimazio bat, eta baina adibidez, Jute Masa zuzendari, osea, ekoizle zuzendariarekin hitz egitea eta bestia, bueno, arek ada arduraduna, ez, aurrekontuen arduraduna, eta ez da bustitzen, ez du zaten, bai, bikin nahikoa izango da, gehiago beharko dugu, eta orduan, adibidez oin festivalian, hainbat bilera izan ditugu, beste ekoizle batzukin, Frantzieri begira jarri gara, bada, ze historiaren zati bat Frantzian kokatzen da, azkenean, kontatuko gero historia, baina, hori ez, bidai, odisea antzerakoa da, ez, hainbat urtietan, hainbat bidai egin zituen honek. Bai. Tartia Frantzia, Inglaterra eta bat. Elefante gizunaren antzera, bueltaka eta bueltaka. Eta orduan, horregatik, azkenean, aukera hori ikusten duzu frantzesekin edo pixkat kolaborazioa sortzeko, areik ere diru daukate olako gauzetako. Hortaz gain baita ziurrenik, hainbat estena eta grabatu beharko dira iparraldian, ze azkenian lokalizazio aldeetik eta basuak, zelaiak eta bar, iparraldeko geografia edo hemengoa baino seguramente gertukoagoa da ondela hartan urteko geografiarekin, ez? Eta hortaz gain, baita, pixkat, azkenien hainbat puntungatik, Frantzian ere, ondela gutxi jakin dugu, bilera honetan jakitze duzu, euskaraz baldin bada pelikula bat, puntu batzuk estra dituzula baita. Ara? Hori ez genekien, ez da? Nik ez da. Eta hainbat gauza batuta, lortzen dugun baita handi finantziazioa, eta, danan beharra hongoa. Ni pista emango dizut, pista personal bat izan ere, Tim Burtonen Big Fish filman ageri da erraldoia handi bat, eta agian berarekin hitz egin barko duzu, edo ez dakit, edo bestela abertzein topatzen duzu. Aurreko udan hiltzalat, justo beha. Bai? Ara? Bai. Ez, azkenian, baina olako zerrekin beharko du. Azkenian izango da, nik uste dut beti gaiana komentatzen da, olako nahasketa bat, efekto digitalak eta efekto tradizionalen artean. Hau da, plano orokor batian ikusten dugunen erraldoia konparatutako ez dezagun astu, gizon honek 2,52 neurtze zitula, baina hortaz gain bere inguruko jendia gu baino txikioa zela. Osea, garai hortako altueraren zea bat 1,65 zegoen, orduan kontraste handia zen. Kontraste handiago da, oraindik guk ikustea bezala igual 2,50ko pertsona bat, o 2,00ko bat, edo. Orduan, adiez plano orokorretan, pixkat joaztu ezakegu, hau da gure fantasia, ez dakigu, baina zuk hartzen zu agian erraldoi doble bat, osea, handia dana, eta igual gehiago handitu beharko duzuna, eta bestea txikiak. Bestea txikiak, eta aurpegia digitalki sartu protagonistarena. Osea, erraldoi bat igual ekartzen zu ez dakin hondik, egun batzuk grabatzen eduki gurekin, eta aurpegi digitala jarri, hori da aukera bat, baina hori supervisoreakin hitz egiten duen izango dugu. Zetan nahi zaite, hori ezin da, tal, ez dakiz zer. Hori da pixkat eztabaidatzeko daukaguna. Eta gero askotan, zankoa jarrita, holako gauzak zabaldu egin beharko duzu, gorputza handitu, ez dakit, egia esan, desafio galantan sartu da, baina, aldi berian oso politia da, loreak ekin ere apurtzen dugu, hau da, ez daka inungo zer ikusirik historian loreak ekin. Beste registro zine fantastikorantz, baina errealitatetik asko duenera joko duzuelako, ez? Hori da. Eta apurtzen dugu loreak egin, baina aldi berian nik uste dut Moriartyren marketako bat dela gertutasun erlazio bat, personaje gutxi, personaje horien artean edo konfliktoak sortu, eta zentzu horretan protagonista ez da izango bakarrik bera. Osea, bera ikusiko dugu bera nahian bitartez. Nahi izango litzateke protagonista, nahiak beak injuntzan tur desberdinetan, eta zergatik hori, bestiak beste askatasun pixkat emate zigulako, azkenien personaje hauek gara horretan 19. mendian oso modan jarri zen, olako exhibizioak eta ikia, jente monstruoekin, ez da, hola saltze zuten, ez da? Eta zentzu horretan, azkenien exhibizio horretan personaje pasiboak ziren. Eta pasibidadea ondo dago gauza batzutako zineman, baina beste gauza askotako ez duelako laguntzen, ez? Orduan, bideratu dugu pixkat bere familiara eta bere familiakoak nola ikusten duten beha, eta erlazio horretan, ez da? Gero inkomunikazioa ere hor dago, azkenian da gizon bat
Miguel Joaquin Andilla, da gizon bat, 20 urtera arte, 19 urtera arte, persona normal bat izan zana. Gero gaixotasun bategatik, hasi zen bapatien handitzen, eta, karo, da gizon bat aurkitzen duena bere burua, erraldoi baten gorputz batian isolatuta bezala, ez? Eta isolamendu hori, ere, pixkat oso loreakekoa da, loreakeko personajiak eta balan egiten dutolako kaxatan, batek kabina batian, bestiak obratako beste batek garabi batian. Beraz, oso desberdina da, baina aldi berien badaude kontzeptu batzuk edo nik uste errepikatuko dianak. Azken finean ikuspuntua izan zientzia fikziozkoa, beldurrezkoa edo drama sentimental bat, zure ikuspuntua da. Eta hor badaudelako leitmotiv batzuk edo, ezta, errepikatzen dianak, eta, bueno, hori da, oin esaten dutena ikusiko dugu, emaitza zelako izangoan. Nabarien da, ilusioa dagoela, ilusio asko proiektu honetan. Bai, nik, eske ilusioekin ez pagu hartzen hau, jai daukagu, Eta erronka potoloa dela ere, bai. Hori da, erronka oso potolua da, eta inkognita asko ditugu gu baiteak, ze azkenian loreak ken tamainako pelikula bat, aurretik 80 egunean etorri zen, izango beke pelikula gaur egun kokatzen diena, dramak loreak suspense kutsua daukat. Horreik, guk uste dugu kontrolatzen ditugula edo, bueno, ondo modatzen gala, gustora egoten garela horretan. Baina beste desafio honetan ez dakigu nola biliko garen. Orduan, arduratxo hori bai, baina aldi berian ez dakitzu ez ezaguna dan hori nola, ez dakit, aragitzen dan edo ikusteko gogoz, ez? Bai, eta, bueno, nik uste dut oso kontzeptu politia dauzela hor, eta gaina horri gehitu ni oso, ez dakitzela esan, aventura epiko hauen zalia naiz, ez? Eta uste dut azkenien olako odisea badala, eta zentzu horretan eta nire ilusio egiten dit parte hartzia, ez? Eta, bueno, ikusiko dugu, zelektatzen da guztia, eta... Bukatzeko, 2016-rako, 2017-rako... Bai, guk buruan 2016 geneukan, baina ikusten nahi gaia berandutxo. Ez, azkenien, hau guk pentsatzen dugu, hasiko gaela filmatzen dana ondo badijoa, otzailean edo. Eta gara, gure asmua zan ere baita, urte desberdinak dira, eta baita pixkat urtaro desberdinak harrapatzea, ez? Denboraren kontu honegatik, igerri dadila, eta... Baina, ez, hortako oso ondo dago ekoizle zuzendari baten iritzia, esate zigunak. Guk, edurra nahi dugu. Eta ekoizle zuzendari esate zu, edurrekin astu zaitez. Zu pentsatze duzu urtero edurra ingo dula hemen, eta gu horren bila joan ginean amamakin adibidez, eta ezinezkoa, ez du programatzeik hori. Hori itekotan inberko duzue efektu digitalekin. Gauza hauek azkenean pixka eta hankal lurrien uste dizut, ezta? Eta gero, azkenengo gauzatxo bat, ez? 2000 eta nik uste dut, egin badugu hori, izango zela hori, gero postprodukzio luziera emango du, nik 2017 nik uste dut argita garbi, eta ja hola ari gara hitz egiten, Eta bai, baina azkenien pixkat ere guri hori gertatzen zaigu, ez? Pixkat gertatzen dena baita historian, ez? Nola bait, handitasun horren aurrien ez gara inoiz jarri, guk egin duguna gauza txikiak dira, txikiak edo bai, kontrolable hauek, eta handitasun horrek alde batetik errespetu sortzea izu eta beste aldetik txundiduria. Gogoa, matiz. Gogo hori, ez? Pixkat handiak ikertatzen zena, behakin Guinness rekorren liburuen zuzendariak hori izatezun, adibidez, jentiek hartzen dunien gaur egun ere bai liburua, lehenengo gauza egiten duena ikusi zein da munduko gizonik altuena, edo makarimerik altuena. Osea, erraldoiak sortzen duen txundidura hori, fascinazio hori, ez? Guri ere hori gertatzen nahi zaigu pixkat. Erraldoia ikusten dugu proiektua, eta pixkat olaik dezu, baina galdi horian ikustean nahi dut, parte hartu nahi dut. Hortan ari gara. Osea, abarra. Eta asko, aurreratu digu Aitorrek eta benetan eskertzen dizugu. Jarraitu ilusio horrekin, jarraitu lanean, eta benetan eskerrik asko aurrerpen txikia gurean eskaintzeagatik. Eskerrik asko zuei denbora emateatik hau azaltzeko, eta behizun arte. Agurtu aurrez, jakina da, zinemaldi badugula Donostia, baina bada beste bat ere Kortxonean bertan, Grosen egiten dutena, zinemaldi alternatiboa, eta bertan, Kortxonearen dokumentala bera ere aurkeztekotan dira. Bertan izan dira Irutxiloko Hitzako lankideak, eta zinemaldi alternatiboaren inguruko bideo hau prestatu digute.
aurten 6 bat edizioa ospatuko dugu, Zinemaldi Alternatiboaren 6 bat edizioa. Bat horrek erantzuten dio, Zinemaldi Alternatiboaren ideia 2006 urtean sortu zelako Partezarreko auzo gazte asanbladearen partetik. Urte batzu ez antolatu gabe egon zen eta 2010 urtean Kortxonea okupatzearekin batera lehenengo ekitaldi nagusietako bat Zinemaldi Alternatiboa bera berreskuratzea izan zen. Kortxoneak iraun duen bitarte honetan, Kortxonean bertan ospatu da, salbu aurreko urtean itsasgaine zentro soziale okupatua, gaur egun eraitxea dagoen zentro soziala eta Txantxarreka Antiguoko gaztetxean ospatu zelarik. Kaleratze edo desalojo arriskuaren aurretik ere argi geneukan festivalak Kortxoneare itzuli bar zuela, izan ere programazioaren barruan edo Kortxoneari buruzko dokumentala botatzea zelako asmoa, eta egon den azken asteetako desalojo saiakerarekin edo indar edo konbentzimendu handiagoarekin antolatuko dugu hemen. Mundu zabaleko hirietan ematen ari diren aldaketa guztiek kulturaren inguruko irakurketa aldatza ere ekarri dutela. Hiriak mundu mailan salgai edo mundu mailako merkatuan salgai jarri diren momentutikan aurrera kulturak balio merkantilista bat hartu du. Donostian hori oso argi ikusten dugu, kultura etengabe negozioarekin eta kostu irabaziekin lotzen delako, eta Kortxonea bezalako espazioek eta Kortxonean bertan antolatzen diren ekitaldiek Zinemaldi Alternatiboa bera izan daiteken bezala, kultura eta merkantilizazioa separatuta ulertzen dituelako. Eta nik uste hortxe dagoela balio. 2006an antolatu zen lehenengo edizio horretan, festivalean bota genituen dokumentalen zio nagusia edo, dokumentale politiko edo filme politikoen politikoak eskaintzea zen, horien ondoren edo ikustaldien ondoren, halako gogoeta edo debate batzuk sortzeko. Kortxonean hasi zenean 2010ean antolatzen, garrantzi berezia eman zioten euskal zinemagintzan ekoitzi diren lanei, eta baita, halako dinamika parte hartzaileak edo antolatzen ziren nork bere dokumentaltxoak edo aurkeztu zitzan festivalean. Azkenengo 2 urteetan esango nuke programazioa bera laburtu egin dela eta gehiago dokumentalera edo dokumentalgintzara jo dugula. Dokumentala sortu zen, edo dokumentala egiteko ideia sortu zen, aurten Kortxoneak 5 urte betetzen zituelako, eta 5 urte horiek Donostian eduki duen presentziaren inguruko lan bat izatea nahi genuelako. Alde batetikan bazen Kortxonearen historia bera kontatzea, baina baita Donostian proiektu autogestionatuak, Kortxonea bezalako proiektu autogestionatuek badaukaten bizitzaren inguruko gogoeta bat egitea. Elkarrizketak egiten ari ginela, sekulako material piloa jaso genuen, eta bi ideia hauetatikan harago junden proiektu bat izaten amaitu du. Gaztetxe edo espazio autogestionatuetan jasotzen ari diren aldaketa antropologiko guztiek ere biltzen saiatu gara, eta nola ez, azkenengo asteetako gertakariak ere bere tokia auki dute dokumentalean bertan. Orduan, azkenengo ikutuak ematen ari gara, aipatutako azkenengo gertakari horiengatikan, baina larun batean ikusiko dugun bertsioa, bertsio definitiboa dela esan daiteke. Alakoxean auzoe gaur egunean, gazte, haur eta nagusi, auzotar eta herritar, persona orori zabalik den gogoeta iraunkorrerako topalekua. Inguratzen hauen ziurgabetasunaren lekuko, erabateko aldaketen testigu, azala zaidan hormetatik galdera berriak zintzilik. Fabrika eta eskola eraberean, eskola eta fabrika, ari beraren muturra, eta tira. Irautea sortzea delako. Urduri baino esango nuke gogoz gaudela, eta eso higu, baita Kortxoneako gaztetxeko kideak ere ia urte bete luzatu den lanaren emaitza zein den ikusteko. Gogoak, urduritasuna baino gehiago. Cataluña popular, libertaria, que os la habéis cargado, o sea, que había dejado de existir porque no siente, ahora irrumpe frente a la Cataluña burguesa, renacentista, de los Güell. Kimikan radikales librariaz gorputza zahartzen, sistema zahartzen ari den komponenteak dira. Orduan, kasu honetan horko jendea, mugitzen ari den jendea radikales libraria.
sistema sartzen ari da eta beste sistema berri bat eraitzen ari da. Barcelonan bertan kanbiesen egin genuen aurkezpena, bertako jendeari gustatu zitzaion. Zeka guk egin genuen Euskal Herriari begira, ez Kataluniari begira. Ara joan ginen, ikusi genuen azaroaren 9. Egia esan da flipatu genuen, desobedientzia maila altua zala, jendea jai bezala ulertzen zuen, jende guztia pozik, gustora, eta guk batez ere gero 8 gerrizketa egin genituen, bertako jendeekin, eta batez ere ikusi genuen zen hor kriston mugimendu zegoela. Mugimendu ikaragarria, bai diferentziaren aldekoa, baina bai sozial arloan, etxe okupatuetan, banko okupatuetan ere, eta hor nahiko mugimendua zabala dela eta mugimendu eratzailea da, independentziaren aldekoa da eta baita ere arlo sozialean. Beraiek ez dute desberdintzen, independentzia ez da soziala, beraiek eskatzen dute independentzia den aldatzeko, arlo guztietan aldaketak egiteko. Eta jendeari ahotsa emateko eta jendeak erabaki dezan, arlo guztietan, momentu guztietan. Orduan oso interesgarria iruditu zitzaigun eta honekin moltatu ginen eta hasi ginen dokumentala egiten. Hangoa ikusita, esan genuen, hemen zehose egin behar dugu hor dagoen erakusteko eta nik uste eztabaida hemen sortu beharko genuen. Hor nahiko garbi daukate. Garbi ikusten dute eta horrela doaz. Hemen ikusten ari garenez mugimenduaz dago martxan, ez dago mugimendurik. Eta orduan nik gabezi hori ikusten genuenez, esaten genuen, dokumentala egingo dugu, pentsat debatea eztabaida bultzatzeko. Hori izan gure asmoa. Zurrelako botakaren astea luzea izan da, ederki pasa dugu, askotariko kontuak izan ditugu, gonbidatuak, zinemagileak, aktoreak, ekoizleak eta eraberan ere kritikariak, ez? Azken batean bereik dira gure partez neurri handi batean filmak ikusten dituzenak eta guri tokatzen zaigu filma horietako protagonistei hitzak atera eta beraien inpresioak jasotzea. Normala denez, asteak askorako ematen du eta horren laburpenarekin bukatu nahi dugu gaurko saioa, gogoratuz bihar berriz ere saioa izango dugula, bai, ez harritu zeren saioa izango dugu, guk ere nahi dugulako aztertu sari banaketa nolakoa izan den, Euskal Ekoizpenek zenbateko presentzia izan duten sari horietan, eta barrez. Eta horretarako gurekin izango dira, Gaztezuloko Aitor Abaroa eta Berriako Urtzi Urkizu. Baina hori bihar, gaurkoa behintzat, bukatzera goaz, baina laburpen, txukun eta luze batekin, protagonistak asko, hitzak bezain beste. Lazerraz, egin dugulakoan eta gustatuko zaizuelakoan, nahi baduzue bihar, azkenekoz izango gaituzue Zurrelako butakan. Izan ondo eta bihar arte. Ni Hernanin bizi naiz, da nik uste dut hernaniarrek nolabait edo hor Sagardoaren lurraldea bezala ezagutzen den hortan pixkat ezaguna zaigula, ezta? Baina hortik kanpo, ze nik jatorri naiz hernaniarra, hortik kanpo niretzat oso ezaguna da. Eta uste dut jende asko harrituko duela. Jakiteak, besteak beste, Sagardo izan zela baserriaren sorreraren eragile edo, hor dago 15. mendean, hor historiagile batek guri esan digun bezala, Euskaldunak dolarera bizitzera joan zirela jakiteak, ez da horrek jendea harrituko du. Eta Sagardoaren inguruan bizitza bera eraikitzen joan zela, eta Sagardoa zela aitzakia hon bat jende asko biltzeko ere. Bai, bestetik hor jakin dugu, gaur egun geuk badakigu, Erta Amerikan edo Afrikan ura ez dala edangarria, ez da? Eta ez zaigu arraro egiten hori. Eta hemen, Euskal Herrian, duela mende batzuk, ura etzan edangarria. Historiagilek batek esaten dugun bezala, leku berean animaliak edatzen zuten, jendeak bere burua eta arropak eta garbitzen zituen, edateko erabiltzen zen, bere egin beharrak ere horra jutezian, eta orduan ura etzan edangarria. Eta jendeak betidanik behar izan du beste edari mota batzuk izan, ordezkatzeko. Eta orduan hartzitutako, fermentatutako edariak hortarako balio zuten, sagardoak, ardoak, eta orduan
bere biziko garrantzia zeukaten edari hauek, eta Sagardoa hemen batez ere nekazal munduan ezinbesteko edaria zen. Hor batek esaten digu, Sagardoak nolabait ahalbidetu izan zuela gizartearen garapena, ezta? Eta Sagardoa bete-betean zegoela hor txertatuta eta ekonomia horretan ezinbesteko elementua zela. Ekonomia aipatu duzu, dokumentala egiteko finantzazioa nolako izan da? Gogorra. Noiz ez da gogorra? Bueno, gaur egun guretzako txikiok garenontzako hori gauza zaila da. Oso lan gogorra izan da, neketsua, baina, momentu batzutan pentsatu izan dugu behar badez ginela gai izango hasitako bidea bukatzeko, baina, azkenean bukatu dugu, nahikoa finantziazio lortu dugu, ETB hasieratik bere babesa eman zigun, ETB-rekin batera, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Bizkaiko Foru Aldundiak, ASIK, Sagardogilen elkarteak, hor jende asko, ez dakit, Euskal Jaurlaritzako kultura zaila, ez nuke inorra ahaztu nahi, Zaila delako lortzea eta zailako lortzea eta horiek ondo tratatu behar dira ezinbestean, ze bermatu digute dokumentala egitea. Egia esan gizu, ni Euskalduna naiz, enaiz oso zinefiloa, antzerkizalea bai, baina zine asko ez dut ikusten. Eta horreneko aldin ikusi nunen, esan nun, bai, ondo dau, ez da igual nahi hola gehien gustatzen zaidan zine mota, baina gero benekin, itzitezu zuzendarianekin, esplikatizu ondo pelikula zehatz mehaz, eta bigarren aldiz ikusi nun, hirugarren aldiz ikusi nun, eta laugarren aldiz ikusi nun. Eta laugarrengo aldiz ikusi nunen, orduan, erabat asko disfrutatu nun eta esan nun, ostras, egie da. Eta erritmori baldin bauke erlazioak, asirantzok esan dituzun, topikoak. Euskaldunen, askotan, guregan, ditugun, topikoak, zozoak gehala, harremanitarako ezakizer, eta hori dena islatzen da. Eta jendearen erantzuna alde batetik hori izan da, lagun batzuk esan digutena, ze zozoa zean, Joseba, espabila un poco, ostras, ez zela hola, baina nien naizola askotan, baina batzutan bai. Eta Euskaldun asko horrelako gea, eta erlazioak askotan horrela eramaten diteu. Eta gizarte hau estankatuta dago, ekonomikoki estankatuta, erlazioak askotan estankatu iteia, eta zuzendarik erreflejatu eta isladatu nahi izan duna azken finen hori da, ez? Estankazio bat, eta erlazio baten estankazioa. Eta gaur izen, gozaltzen nola Jerusalengo bat etorri zait, wonderful, fantastic work, hau zein deu eta galdetu jo eta gertzen zan, eta ulertu jo eta erdi pordi. Orduan, batzui, gustatuko zaie, zine mota hau, gustatzen zaielako, nik uste, edo nire kasun, edo zine asko ikusten duen jendearentzat pixkat arrotza ingo zaiola. Egia da pikadero hitzak burura dakarkigula zea bat, da pixkat txiste txiki bat pelikulari buruz edo bereien erlazioari buruz, baina oztopoak dituzten. Baina nik uste oztopoa dela hori baina gehiago. Ez da bakarrik intimitatean egoteko tokirik aurkitzen ez dutenik, baizik eta minutu bat hitz egiteko batera, lasai egoteko toki batean, ez ezagutzen batera bizitzea, esna da, nola krisiak zer egin dituen bikote baten prozesu natural batean, edo ez? Egunero galdetzen ari digute eta normala da, nola Ben Xarrokek euskeraz egin duen filme bat, eta nik galdetu nion, iritsi zaren gidoia, ikusi nuenean bera dena ingelesez hitzaiten, hitz batzuk bakarrik euskeraz, esaten baina Ben zergatik ingo ez euskeraz, jakin nahi dut. Eta berak, behiratu ziren nola esan ziren, eta zeatik ez? Eta egia da, esan nuen zeatik ez, egia da. Kao, hemen gaude oso gaizko ditua pelikula doblatuekin, ez? Daukagu erentzi bat, pelikulak doblatuekin, eta orduan egia da, gure generazioak pixka gutxiago, baina gure aurreko generazioak ezin dituzte pelikula subtitulatuak ikusi. Ben Xarrokek adibidez, Edinburgon esaten zuen, dena. Toki guztietako filmak ikusten dituzela, afganiarrak, suekoak, toki guztietakoak, eta berdin beti subtitulatuak, eta puntu orduan euskera, ez da arazo bat.
da beste gainea polita da, zen filmearen hemen euskeraz dalako, eta guretzat oso ona da, nik uste euskerarentzat oso ona dela hemen filme bat euskeraz egita eta ez erderaz. Baina gainera kanpoan, kokatzen du edozein tokitan, da hizkuntza azkenean exotiko bat beraientzat, eta ez da nunbait konkretuki kokatzen, ez da horrek laguntzen du nik uste filma pixkat unibertsalagoa egiten, edo bueno, da hori pareja baten adibidez bikote baten historia. Orduan, berari asko harritzen dio galdera honek, ez zergatik hainbeste galdetzen duten zeatik euskeraz ez, zeatik ez derderaz, edo zeatik inglesez, euskeraz hobeto. Eta egia da, euskal zineak nik uste hala ere irabaziko dugula, bueno, edo benetan euskal zinea ondo dagoela esan nahiko dugu, edo jakingo dugu, hortaz ez egunean hitz egiten, ez? Ze oraindik ere, hori kuriosoa iruditzen zaigu, Loreak dagoela Oskarretako kiniela hortan, 5 pelikula horietan, ez da? Ez dakit zergatik esan dut, hori nik uste hemendik 5-6 urtetara, bueno, Pan Negra ere bai, katalanez iritsi zen, eta orain Amama dago sekzio ofizialean Asier Altunaren, bai dela, bai sumatzen da. Lau herenetako pelikulak eta laburmetraiek eta niri beti izan doztiolako, ez dakit, emozionalki edo gertutasun bat ekin niretzat, ez? Igual ni bebai lanean hasi nintzenean eta laburmetraiek eiten hasi nintzenean eiten euselako lau herenetan, eta maite dotazen zinemagile batzuk bebai aukeratu dutelako hori formatua, baina horren gainetik nik uste dut historia kontatzeko dela formaturik egokiena historia kontatzen duenangatik, ez? Historia da apur bat, itzite egotean ingurukoa, eta formatorre bebai behartzen dutzu pertsonaiakaz gertu egotera, eta ez inguruagaz, ez eurekaz, ez? Eta pertsonaietan oinarritutako pelikula danez, niri iruditu jaten erabaki honena. Gidoia idatzi nauen 2011an, lehenengo aldiz, lehenengo bertsinoa, eta gero ineu zen, beste, ez dakit, grabaketara heldu ginen 14. bertsinoa gaz edo, orduen bertsio asko, eta azken bertsio hori landu nuen aktoreakaz, eta birpasatu ginen zen hitz guztiek, berriro idatzi ginen dana, improvisatu ginen asko, eta eurekaz batera idatzi ginen azken gidoi hori. Eta gero grabaketan barriro landu ginen gidoia, eta grabaketan sentitzen ginen esaldi bate, esala sineskorra edo dana dalako aldatzen ginen bai. Maioria berezitasuna ez, azken baten errodatzen ere, prozesuan bertan egon zineten aldaketak egiten. Aldaketak egiten, bai. Anekdota polite da eta jenteak ez deu sinesten, baina pelikulan grabaketa ni azkenengo egunean, azken astean, erabaki neuen gidoiko bukaera aldatzea. Eta horrek ekarri zeuen, azken estena gainera oso gatz bat, barriro grabatzea, baina bai, erabaki neuen, grabaketan egon nintzela, konturatu nintzen, hau ez da amaiera zintzoa, ez, pelikulantzako. Eta aldatu ginen, bai. Beraz, filmak 2 amaiera ditu, errodatuta. Bai, bai, holan da. Bat gorreta izango duzu bazpare? Bai, baina ez dut inoz atarako bestea. Ez duzu filtratuko, ez duzu... Ez. Eta ez dut esango bez. Noski, hori bai ez dugu largituko, hori biztan da, ez? Nik uste dut ikusten dutela inguruan mundu bat bukatzen nahi dela, ez? Izateko era bat bukatzen nahi da, eskuak, esku batzuk ja sekula ez ditugu ikusiko, duten, ez dakit, minduak, zailduak, handituak, eta baita munduan kokatzeko modu bat, unibertsoa bukatzen nahi da, eta bai neukan nola, ez dakit, modu, kariñoso baten edo, omenaldi txiki bat egiteko gogua, mundu horri. Hori izan abia puntua, baina gero benetan nik uste dut pelikula honen trama Kirmen Uriberen maite zaitutez poeman topatu nula, horre agertzen daia alaba eta aita baten arteko elkar ezin ulertua edo inkomunikazio hori, eta mundu ezberdinetan bizi diala eta ematen dula ez dagola euren artean komunikatzeko gaitasunik, baina aitak egiten duen esku lan batekin apurtzen da guzti hori, eta horrek ikusenaban oso ondo islatua pixkat generazio arteko talka hori, ez. Eta gero etorri zian arbolak eta zuaitzak, eta hor dauzkaten nian osagai basikoak gero azten naiz jolasten asko, ez, eta bukatu dizaten izan dana.
urtebete beranduago grabatuko ganun pelikula segure beste bat izan zela. Ba, bueno, azteko oain arte indetenetik oso ezberdina, ez? Beste kodigo batea saltu behar nuen, antzerkitin ator, eta ez da gazer ikusirik, orduan, bueno, hasieran kodigo aldaketa bat suposatu zian azteko, ez? Eta hortan, kodigo aldaketa hori, ulertzen laguntzeko eta pertsonajia irudikatzeko, hasier izan da, hasier bea izan da juten eman zaitena denbora guztian ezaugarria, nolakoa irudikatzezun beak, eta hori trasladatzen nahi denbora guztian, ez? Eta, hortikan hasi, eta, behai ardilak hartzaiai bezala segi, eta berean moldeatzen jun denbora guztian. Hori da azkenian, eta, etzako kristona berazgarria izan da, ni antzerkianeko espresiba naiz, da energia handikoa, ez? Baina ariketa hoitia, ez, kendu, dana kendu, eta, hala ere ailatzen saiatzia, ez, zerbait ematia, hori izan da, deskubrimentu bat, eta, hori izan konsigna, bajotik, gorde, bajotik, eta, aldan bajuenetik, aldan gehiena eman, ez, eta hori egia esan edarra izan da, niretzako. Bidaia artxiboak eta eraman gaituen bidaia, investigatiboa esango dugune, guretzako sorprendente izan da. Guk geuk ere, aritik tiretzen, tope duguz, frontoiek egon zira Txinan, 2009 eta exito ikaragarria zutela, Egipton egon zela frontoi bat, Europa guztian, eta baina gero, bidaia fizikoa izan denean, eta bilgaren mundutik zehar jaialaiaren inguruko jentearekin, gozada bat izan da. Jaialaiaren inguruko jenteak guztiz esaten da moduan arropatu ingaitu, bildu, jabon pilo bat, lagundu pilo bat, eta gozada bat izan da. Nik uste pena ematen digula baita ere asko gehatuko dela, ez dakit nun, eta sakarretan bukatuko duela hori seguro. Gorde, ez botatzen da. Bai, porque frontoietan eta obretan hasi dira ez dakize eraikinak ez da garbitzen ez da, eta ez dute ukitzen buruan zaintzea eta hori artxibo dela, oso importantea ez da. Eta bai topa dugula artxibo asko, filmotekara joan da, Kubara, hemen Euskadiko filmategian bai, izan gara, eta gero artxiboa eduki dugu baita ere pelotaiena, eta eta behaiek itxian VHS batekin garabatuta, zesanet. Eta, badaude irudi batzuk, kalitatez, pixkat flojo hauenak, baina balio asko dutenak, ez da. Hasi zen ikerketa universitario batetatik, ez? Doktore tesian jorratutako gaia dauka jatorrian filmak, gure sorlekua izeneko filmaren bilaketa, eta, horre historia bat osatzen joan nintzen, ematen zuena memento batetik aurrera, denek esaten zidaten ez, honek ematen du novela bat, honek ematen du pelikula bat. Orduan, tekin memento batetatik aurrera, joango naiz badezpada grabatzen gauzak, eta ikusiko gero zer emanen duen, ez? Baina, eta, alaxe, memento batetan, badaukat nahiko material egiteko dokumental bat, eta... Bai, garrantzitsua izan da, jende hainitzuk bildu zen. Mapan kokatzen du azken batean Azparne ere. Bai. Ongi zen, justuki horretarako guretzat pixka bat zineginen aipamenaren zat, eta egitajak ere urbilarazteko, eta bat ziren jende batzu zirenak sekulano zinemara urbiltzen, edo zahajak batez ere, zahaj asko joan baitzen, gogoratzen baitzen film hortaz, edo ikusi nahi zitolako garaieko irudiak, eta publiko bat ere ez dena baita ezpada joitan euskarazko zinemaren ikusterat, eta hortan lorpen haukan ginuen, jendea egon baitzen kanpoan, sajerarik gabe, eta...